Euskadi Irratian, Faktoria. Etxe bizitza, horixe hartu behar dugu izpide ondorengo minutu hauetan Faktorian, gizartearen zati handi baten kezka iturri dena. Badator izendapen ofiziala, aste hontan asteazkenean zehazki errenteria, Hego Euskal Herriko gune tentsionatuko lehen eremu izendatuko dute. Gipuzkoako herri honek urte hasieran aurkeztu zuen proposamena eta etzi ofiziala izango da. Eta horri lotuta etorriko dira aldaketak. Nabarmenena akaso, edo eragin zuzena izango duena, alokairuaren kontrola egingo dela. Etorriko den hori zer den azalduko dizuegu Faktorian, noiz eta nola sartuko diren indarrean neurriak, baina ezertan hasi aurretik, errenteriaren etxebizitza merkatuari eta egoerari buruzko argazki egin nahi dugu. Oiane Justos, errenteria joan azara egunon. Kaixo, egunon guztioi. Errenteriako etxebizitza merkatua gainezka dagoela, muturrera iritsi dela, hori da udala bere garaian erabili zuen argudioa, tentsio handiko eremu izendapena eskatzeko, eta horri lotuta datorren esku hartzea indarrean jartzeko, baina muinera jo dezagun herritarrengana, etxebizitza bila dabiltzan horiengana. Zer esan dizute? Uste baino errazagoa egin zaigu hori aitortuko dizuegu, etxe bila dabilen norbait topatzea. Gainera, adin guztietakoak aurkitu ditugu, gazteak, helduagoak, bertakoak, herrikoak eta atzerritarrak ere asko eta asko, Euskal Herrira lanera etorri direnak eta etxe bila dabiltzan familiak dira. Eta hemen egonkortu nahi dutela esaten digute guztiek, baina ezin dutela, hauxe da kontatu digutena. Alaitz naiz, 23 urte ditut, eta nago nire gurasoen etxean bizitzen. Eta duela urtetetik ero hain naiz pixu bilan horreta errenteria. Arantza naiz eta 29 urte ditut. Orain dela gutxi separatu naiz eta pisu baten bila nago errenderin. Pixka bat agobiatuta. Panorama oso zaila. Dare pisu gutxi, dena super garesti eta jende pila bilatzen. Ni Pablo Guri naiz, 27 urte dazkat, eta 5 hilabete dara matzagu nire parejatani pisua bilatzen. Prezioak 1.300 euro gehiegi da. Esango dizut, 60 pisu behiratu ditugu, eta 5 pisutan esan egin dute problema ez egola, baina gero beste jende bat hartu dute. Kompetentzia, pisua jartzen ez du gaur aholkatzen, eta duela 2 ordu kentzen ez du. Argazkia hori da beraz, etxe gutxi eta garestiak oso, garestiak asko dira, Pablok esan digu moduan, bilaketa zabaldu behar izan dutenak, errenteriakoak dira, errenterian bizi nahi dute, baina esaten digute bilaketa inguruko herrietara zabaldu behar izan dutela derrigor. Eta joan direnak ere topatu ditugu, beste herrietara joan direnak behartuta. Zailtasunak asko direlako eta beste hau ere esaten digute, ez dela gehienetan nahi duzuna alokatzen, ezin duzu aukeratu, dagoenarekin moldatu behar duzu. Etxe txiki batekin moldatzen naiz, eta katume bat, baina ez dago pisu txikiak. Txakur bat dakagu, eta problema jartzen dizkigute txakurrangatik. Lanean nago duela 2 urtetikan, eta nire intentzia da lagunen batik jutea pisuren batea bizitzean. Ezinezkoa bakarrik jutea. Askotan hitz egin izan dugu, eta komentarioak dira oso zaila dagoela pisu bat hartzeko menderrian. Eta ez dakugula noizako ean jonetxetik. Gauza nahi dugula hemen biatu, egin dugu bizitzatzen. Hemen dakagu dena. Errepian nahi nun, baina Renteria, Lasarte, Donosti, Urnietara joango gea, Urnietara joango gara, esaten dugu Pablok, entzuten duzu, joan beharko dugu etxea behar dugulako. Eta egi errenteriako alkatea egunon. Egunon bai. Entzun ditugunek errenteriako etxe bizitza eskasiaren egoera ongi islatzen dutela esango zenuke? Seguraski hala izango da herritarrek dioten bezala, ez da? Horregatik hitz egiten dugu
nolabait etxe bizitza larrialdi bati buruz, eta nolabait zonalde tentsionatu izendatua izateko egin dugun txostenak ere hori berresten du, ezta, zonalde oso tentsionatua garela, eta horrek bistan danez erabat baldintzatzen du herritarren bizimodua. Banandutako emakumeen baten testigantzen dugu, elkarrekin bizitzen hasi nahi duen bikote gaztearena, edo lagun batekin bizitzeko apostu egingo duen gaztearena, eta hiruretan irakurketa berdina, ez dago etxerik, daudenak oso garesti daude, eta irten orduko beste norbaiti ematen dizkiote. Zuek herriaren diagnosia egin duzue, baldago azalpenik horretarako, zerk eraman du errenteria egoera horretara? Nik esango nuke funtsean bi elementu garrantzitsu daudela, ezta? Egin dugun azterketak erakusten diguna da nolabait biztanleria hazi dela etxe bizitza parkea hazidan neurri berean, baina horre esango nuke bi kontu daudela, alde batetik logika metropolitanoa, gu Donostiatik oso gertu gaude, eta gure biztanleria gaztetu da, nolabait inguruko udalerriak baino gehiago, eta ez da berez nolabait jaiotza gehiago izan ditugulako, baizik eta gazte jendea Donostiatik kanporatua delako eta inguruko herrietan bilatzen duelako etxe bizitza, ezta? Eta bestetik gertatu da baita, joera bat etxe bizitzaren eremuan, eta da gero eta gehiago etxe bizitzaetan bizi dela pertsona bakarra. Gure udalerrian 10 etxe bizitzetatik 3 pertsona bakarra bizi da, ez? Eta horrek ere nolabait tentsionatzen du merkatua, tentsionatzen du nolabait eremua, eta hori garbi ikusi dugu baita, ez? Oianek egin dituen elkarrizketetan badaudela nolabait bakarrik bizitzera, edo beste pertsona batekin joan nahi dutenak, baina edozein kasutan pertsona kopuru txikia da etxe bizitza bila dabilena. Eta horrek ere eragiten duena da parke berdinarekin, nolabait eskaera guztiari ezin erantzun ahal izatea. Hone guzti honek sortzen duzuk bizitoki larrialdi deitzen duzun hori? Hori da, bizitoki larrialdia da eskaera handia eduki eta nolabait etxe bizitza kopuru txikia edukitzea eskaintzeko, hori da askok adierazi dutena, ez da herritarrek adierazi dutena, etxe bizitza bat nahi eta ezin topatu ahal izatea. Hori da etxe bizitza larrialdia, eta larrialdia da nagusiki pertsona horien bizi proiektua erabat baldintzatzen duelako, ez da. Etxe bizitzari gabe ez dago bizi proiektu aurrera ateratzerik, eta beraz, giza larrialdia ere badela esan dezakegu, edo nolabait larrialdi soziala. Hori guzti hori kontuan hartuta, aurtengo urtean, otsailean, eskatu zenioten Eusko Jaurlaritzari, zuen herria errenteria izenda zezala eremu tentsionatu, gune tentsionatu. Diagnosti zehatza egina duzue, 3 urteko plana ere bai, horren inguruan berehala galdetuko dizugu, baina aurrez, Oiane, sektoreak, etxe bizitza salerosketan aritzen den sektoreak, errenterian bertan esan dizuna ere bildu behar dugu. Bai, entzun ditugu etxe bila dabiltzanak esaten, bilaketa sakona egin dutela, gehienek gainera aitortu digute online egiten dutela bilaketa plataformetan pagotxa aurkitu nahian, eta pagotxa zer den galdetu diegunean esan digute 800 eurotik berako alokairu bat, hori da pagotxa hemen errenterian. Bestaldera jo dugu sektoreara, esango dizugu gainera egin dugula buelta errenteria erdigunean dauden 3 etxegintza enpresa desberdinetatik, eta ez dugula erakuslegioan alokairuzko etxe bakar bat ere topatu. Eskaintzarik ez dago, eta horregatik pasaden astean sartu ginen horietako batera, Aterpe enpresara, eta beraiek ere aitortu digute, kezkatuta daudela, hau da kontatu digutena. Arduratzen dit asko, gaur egun dakagun aldaketa, jaten soinatu izan gabe, zen etxerik ez daude. Hoi da arazoa, ez dago etxerik. Erostan bada pertsona esaten du, banabil etxe bizitza baten bila, eta nahiko nuke horlakoa eta horlakoa. Geritzen zabegira, eta ez dakizu ez dagoela ezer ez aukeratzeko, eta noiz behir ateratzen bada bat izango litzakela kasualidade bat izatea, zuk nire zunekuan, ez dagoela, hori ez dago merkatu hori momentu honetan, ordan ezin dezu ezer aukeratu. Da, tokatzen danean, hasi zaitezke ja konten jartzen, etxe bat dakasulako. Eta gero-gerokoak, ja nolakoa dian etxe horien ezaguarria, etxe bat izatea ja, gaur egun, 2000 pertsona batentzat, hori da izugarrizko sorte ona izatea. Isabel Albizu Lustondo naiz eta Aterpe Immobiliarako zuzendaria naiz. Errenderian, hemen Santxonea kalean. Orain, por ejemplo, dakagu pixu bat, bigelakoa, hemen zentro-zentruan, etxia oso ondo dago, eta pixka bat merkegu ateratzeko ere, zegoen amoldulatua. Orduan esan genion propietariei, bira, nahi badezu, amoldulatzen badezu joengo da,
Orduan, ez amueblatu, oain 8.50 da. Beak ingo balu dena amueblatu, igualatako litzake 9.50, 9.80. Orduan, 8.50, bi gela, sala, sukaldia, baino gela, dena kanpora eta zentruan. Eta gero gaur ere guaz ikustea beste bat, eriketa berrikoa, nahiko berrikoa errenderin ere Pontika auzoan, garajarekin gela batekoa. Garaja izanez eta pisu berri bat, eta dena supertxulo bali badago, igual 850 euro da izango da. Guk anuntzio hori jartzen badegu, azten da telefona jo, paralizatzen da kasi bulegoa, gu gaude bulegoan 5 pertsona, ezin da lan egin normal. Orduan gero egin behar dugu telefona itxi, entrevista bat, egiten dugu estudio solventzia, eta gero ja hori pasatzen dutenean, orduan ja deitzen diegu, eta orduan joaten dira ikustera. Eta gero, gustatu ezkero, orduan ja egitegu entrevista bat ere proprietarioekin. Bikote berriak, pertsona bakarrak hasten dianak bizitzen. Gero, lagun artean ere, alokatzeko ohitura hori etxea handia bada. Hemen Donostian gaude, Donosti ondoan jende askok nahi du bizi hemen Euskal Herrian. Horri inguruan gauden guzti horiek, hori dakago hor onduan. Ordan jendeaz detortzen errendira etorri dutelako. Denak nahi dute etorri errendira Donostian ondoan gaudelako. Eta hain ondo komunikatuak gaudenez, orduan esatu dute, bueno, berrendira joango naiz. Gero ere kontuan izan dibortzioak. Dibortziotan ere, leheno famili batek etxe bat behar zuen, orain bi. Claro, hombre, hori konturatzen ari gara. Azten bazegoen behitzen errenderin pixu bat bila, ez dakit zematatako dian gaur, bineon 2, 3, 1, horrelakoak, eta prezioak ere beti prezioetan dabiltza, ez bakarri guriak. Leno pandemia aurretik etxe horiek etzian prezioetan, leno igual garestiena balio zuen 700 euro. Bai gertatu da, jendeak orain ja ez du lan nahi errenderi erosi etxe bat alokatzeko. Zeran zaudu, sí, hombre, ja, errenderin ez, zona tensionala da, eta horren mugatuko diate dena, eta ez da rentable izango. Egon da bolada bat ere, ken bi urte betan Donostiko jende asko erosi du hemen alkilatzeko. Erosi, alkilatzeko. Orduan, azken finean ere, eskerrak horiek erosten zituzten etxiak, eta horrela bat zeudel etxiak alokaioan jartzeko. Eta orain horiek ja, horiek bai egin dira retiratu errenditik. Gune tensionatua dela eta bai, denak ari gara desiatzen ikusteko zein izango dian mugatuko dian prezio horiek. Horiek aziendak sortu behar ditu, eta oraindik ez daude, beraz, oraindik ez gaude hortan martxan, minon bai gaude martxan ja, etxe bizitzaren legea. Sentitzen dena da, agian zaurgarritasun hori pasa zaiola proprietarioari. Beraz, tensio handiko guneak ekarriko duenak baino, gehiago kezkatzen ditu jabeak etxe bizitza lege berriak, maizterraren zaurgarritasun izendapen horrengatik horri buruz ere hitz egin izan dugu Faktorian. Bueno, kontua da, maizterrei orain bideragarritasuna seguruak eskatzen hasi zaizkiela, horrek garestitu ditu alokairuak are gehiago, eta gainera jabetu dira, baldintza txarrenetan daudenak, kaltetuak edo kaltetuenak izango direla, hauxe da argazkia. Ikusten dugu, jendea, arabiarrak, ekuatorianoak, nikauragakoak, hori denak etortzen dira gure gurasoak eta lanea, behaiek behar ditugu lanerako, aldiz ez dakago etxerik beraientzat. Egile esan, pentsatzen dut, zer egingo dute hau denak, hemen daudenak etxe bila, eta ez dutela inoren aurkitzen, nun egiten dutelo? Hori da nire galdera, nun daude? Zer egingo nukenik? Noski, etxeak sortu, etxeak sortzeko dirua behar da. Ni izango banitzak gintan, orduan, ez dakit, ikusi beharko nuke, diru hori dakagun diru hori gobernuan, noa ari dan eramaten, eta gian egin berdiala ere lur sailak kalifikatu etxeak egin ahal izateko, eta etxeak sortu. Eta etxeak sortzearekin arabera, beste guztiak regulatuko da. Hoxe da, argazkia. Hori argazkia, errenterian ateratako argazkia, sektoreak ikusten duen bezala, aizpeagota egi, azken horretatik abiatuta, ertz asko utzi dizkigu aztertzeko, baina azken horretatik abiatuta, udalak lurrak birkalifikatu eta etxe gehiago egiteko urrats hori emango du, eman dezake?
Bueno, etxeak eraikitzea bada soluzioaren parte, eta guk ere oraintxe ari gara berritzen hirigintza antolamenduko plana, eta datozen 15 bat urteetan 1.200 etxebizitza eraikitzea aurreikusita daukagu, eta hori bada soluzioaren parte. Horrek ez du esan nahi alokairuak neurri gabe hasi daitezkeenik, eta justu orain eremu tentsionatu izendapenak ahalbidetuko diguna da, ez nolabait dagoeneko dauzkagun alokairu prezio altu horiek jaistea, ez gara horri buruz ere ari garena da nolabait prezioak neurrian igotzeari buruz, hau da KPI-aren arabera igotzeari buruz. Orduan, nik uste dut etxebizitzaren errealitatea oso konplexua dela, baina horrek eskatzen duela, eta etxebizitzaren arazoa konplexua delako eskatzen duela nolabait hainbat erpinetatik edo ertzetatik heltzea, eta efektibamente etxebizitza eraiki beharko da, hori izango da nolabait aurrera begira egin beharreko kontuetako bat, baina etxebizitza ere ezin da neurri gabe eraiki, eta nik uste dut hori, alokairuaren prezioa mugatzea ez dagoela nolabait sobran kasu honetan, eta gainera esango nuke etxebizitza eraikitzeak eskatzen duela nolabait denbora luzea, eta eremu tentsionatu izendapenarekin ari gara nolabait alokairuen kontrola gaurtik, ez gaurtik, baina nolabait eremu tentsionatuaren izendapena, ez, estatuko boletin ofizialean argitaratzen den unetik nolabait egongo garela alokairu prezioak kontrolatzeko moduan. Esan bezala ez gara inola ere sekulako iraultza egiteari buruzari, izan ere ez dugu almenik edukiko alokairu prezio horiek jeisteko, baina bai behintzat 850ean dagoen alokairu hori ez adila datorren urtean 950 edo 1.000 eurotan egon horri buruzari gara. Asteazkenean izango da, tentsio handiko eremu izendatzeko ekitaldi hori, errenterian egingo duzuen ekitaldi hori, esan duzu aldizkari ofizialean argitaratu bezain laster sartuko dela hori indarrean, berehala sartuko da hori indarrean, ze epetan espero duzue? Aurrikuspena da 2025ko urtarrilean sartuko dela, alegia 3 bat hilabete behar izango direla hori gerta dadin, eta hori izango da nolabait eremu tentsionatuaren izendapenak bere tresna guztiak indarrean jarri ahal izango dituen unea, baita ere jakinik, efektibamente legeak aurreikusten duen erreferentziazko indize hori oraindik sortu gabe dagoela. Hori urte bukaerara arte tramitazio batzuk egin beharko dira, Espainiako Etxebizitza Ministerioa ere tartean sartuko da, eta han aldizkari ofizialean publikatu beharko dute. Aipatu duzu erreferentziazko indizea. Hori osatu ahal izateko ze urrats behar dira? Dirudienez, ogasuna da nolabait Eusko Jaurlaritzari datuak eman behar dizkiona. Ezakit une honetan hori ze puntutan dagoen, egia da nik dakidan arte behintzat datu horiek oraindik diputazioak Eusko Jaurlaritzari pasagabe zizkion, eta horrek nolabait baldintzatzen du parte bat, ezta? Baldintzatzen du nolabait 5 urte baina luzeago alokairuan egon ez den pisuak merkaturatzea, horri eragiten dio, hain justu 5 urte baino luzeago alokairu merkatuan egon ez diren nolabait etxebizitzak referentziazko indize horren arabera sartu beharko liratekelako, eta baita ere eragiten die nolabait jabe handiei. Egia da ez bata eta ez bestea ez direla errenterian justu inzidentzia handiko errealitateak, eta beraz esan dezakegu gure kasuan behintzat eragingo liekela neurriak behin boletinean argitaratuta alokairuan dauden etxebizitza guztiei. Ez gure kasuan guk apenas daukagu jabe handirik, eta ez daukagu ere nolabait merkatutik kanpora eutsik dagoen etxebizitza kopuru handiegirik, egia esan nahiko txikia da, bain justu hori, azken urteetan asko izan direlako alokairu merkatura joan diren etxebizitzak. Kezkatzen zaitu neurri honek bilatzen duen efektuaren kontrako bat izateak, igiezinen bulegotik esaten zigutelako, bazeudelako etxe jabe batzuk, orain dela urte batzuk errenterian alokairuan etxe bizitzak jarri zituztenak, eta orain ikusita gune tentsionatu izendatuko dutela, atzera egingo dutenak eta alde egingo dutenak. Iruditzen zaizu badagoela etxe jabe batzuk merkatutik euren etxe bizitzak erretiratzeko arrisku hori?
Bueno, printzipioz, ez zait iruditzen nionarengatik, ez garela ari inola ere etxebizitza horien alokairu prezioak modu nabarmenean jeisteari buruz, ez gara esaten ari orain arte 850 eurotan alokairuan egon den etxebizitza batek 400 muga aukiko dunik, esaten ari garen gauza bakarra da, edo legeak markatzen duen gauza bakarra da, prezio horrek ezingo duela neurri gabe igo. Alegia kontutan hartu beharko da, orain arte kontratuak ze alokairu prezio finkatu duen eta KPI-aren araberako igoerak egin ahal izango dituela. Iruditzen zait nahiko neurrikoa dala legeak berak proposatzen duena.